bi polo atarako dugu sosketan, biek ikusten duzuz moduen ofizialak dire, atletikeren ofizialak, eta nik esango neuke bakarrak direzela, behintzat honek nikiak zergaitik. Ze guk egin duguna da, jostailu bategaz, bordautxu betegin, eta hori pinautzegu izena, Bukarest, eta baita be eguneko data. Kopako finalerako bi kamiseta izango dira, eta kamiseta horretan gure leloa eramongo deurie, Getxo Atletikegaz, eta baita be data. Horretarako, sosketa bat egingo dugu, eta euren oinarriak eta jakingo dozu ez, bai web horrian aldetik, eta baita be, ataratzen direzen informazioak eta gure oak bitartez.